Benetan, sabes? Bai, benetan! Zibergrados eta Malen Altunaren podcastea. Hola, kaixo! Ongitorri! Bueno, hemen eserleku asko libre daude, eh? Ja, jarri alzari lehenengo filan bebai, eh? Karo. Bueno, baitzi, jende asko, ez Durangoko azokan bezain beste. Ja, ez dugu lortu Durango azokako filan masibo hori, eh? Jendari gustatzen zaizkio gauza zaiak, nire ere bai, eh? Osea, aretoa gero eta txikiagoa denean, eh? Orduan, kola gero eta ikusi beni luzeagoa. lermitxa bazala esaben, horraxe sartukoa. De repente. Egon zineten Durangoko azokako fila hartan? Aiora, zu ezinen sartu? Claro. Egon zen hor 4 kilometrotan. Bueno, sin más. Ja. Bueno, pospozik gaude, hemen egoteagatik, beste zuzeneko bat, beste direkto bat. Beste direkto bat, gaur eukigu nahiko egun kaotiku baitzi. Bastante, bai. Bastante, baina bueno, ja hemenga. Zelan zure egune? Kaotiko, baina eguna baino itzengo nuke asteburuaz. Bueno, podcast geltokia, estazion podcast, esango nuke Madrilik datorrela, okerez banabil, supongo. Eta gu Madrilen izan ginen asteburuan. Marrien izeginen beste podcast bat ikusten. Bai, bueno, Reyes del Palique, ezagutzen baduzue, pues, gomendioa, superdibertigarriak dira. Horra gendun promo hau, hor pasau gendun asteburu, ezin izan gendun juergaik bota, baina bueltatxu bat emo gendun. Bueltatxu bat edukia sortu genuen ere bai, gero podcastean kontatu alizateko. Eta galdetu didazu, zemuz eguna, egon naiz, ona etorri aurretik naiz irratiko beste podcast batean. Nire lankide baten podcast baten? Hori ba, bai. Bueno, eta kontatu idut gauza batzu, bukatu dara esaten, ostia, igual gehiagi kontatu. Benetan, Osa, hau ez da justo gai hau delako, ez. Bale, baina zehazki zer? Osa, karo, guk gauz asko kontetoguz benetan zabizen, gero hori pribauen asko komentetogu, tipo, bueno, hau igual neban esan bider, hau igual moztu eingogu, ze kontauzu? Pues, karo, nire buruak pentsatzen zuen, podcast hau ez du hainbeste jendek entzuten. Ja, bueno, benetan zabizaz hori pentsatugu bebai. Ez, baina, bueno, zenbakiak ikusten dira. Baina diot, vale. Bueno, pues podcast hasi berri bada, pues ez dakit jendeak entzungo du, noski, irratian gainera. Hasi naiz hor kontatzen, bueno, pues badakizu lioak, eta... Lioak? Bueno, lioak edo ligeak... Ligeak kontauzuz? Bueno, ligatzen dute, Bueno, haitzi banaixo, hori benetan zabizen kontean bazu, hija. Joder, ez dugu kontatzen, hori ez, keba. A ber, egisa, demoraldi hontan, gai hau gaur ekarri gulez, demoraldi hontan nahikotxo eoga pribauen komentetan larri gabizela kontetan. Bai, larrei, asko, gehiegi. Zenbat esango zeunke haitzi, zerotik eta marra, konteto zulezuk zure bizitza pribaue? A ber, bueno, gero sartuko ginak zer da pribatutasuna eta intimitatea norberak ere modu desberdinan ikusten du. Baina, esango nuke oro har, 7 bat. 6,5. Bueno, ez dakit. Zutzako no geixa, zuko Ilabetearen nik. arabera. Zuko ni geixa. Bueno, igual hemen entzuleak daude, igual entzulek erantzun dezakete. Ez? Nor uste duzue kontatzen duela bere bizitzatik gehiago? Aitziko nik. No jodas, Toma. benetan. Bale, nahixa hote. Benetan nahixa hote, askotan raietana. Baina superargi ikusi duke, Ja. Osea, benetan, diferentziarekin. Bai! Joder. Bale, ordun horren nahi bezan alnaz la relajau pixkat eta geixa kontau. Baina itxoin, karo, senik egite dut oberseñerina zuentzako zer da. Osea, nik kontatzea nire problema gastrointestinalak. Hori ez da, Osea, hori adibidez? Osa, nik konteti aurrekun konta honeban regla emankorra dukazela, eta hori ez da, uberxerin, Ja, osea, niretzako regla, ala ere, osea, ez da ezer pribatua, ez? Ez, ez dakit, osa, ni adibeza kortana, behin pertsona baten mensaji heldu atela esaten, emalen, gatuak guri buruzko informazio emoten, da gu kritiketan. Osea, pelotari. Pelotari baten WhatsApp heldu aten. Hori Momentu hortan esan eban, ostra, igual, bueno, baina ez toztien penek emone. Hori oso fuertea, osea, zuek imaginatzen dituzue pelotariak, osea, lehenengo mailako pelotariak, frontoiko komunetan, de repente, aldageletan, guta zizketan. Eske nik ez dut ez lertzen. Ez que reenbiado batzuk egozin. De repente altuna hor. Bai, altuna tartin zeuen. Ez que reenbiado batzuk egozin, ze konteta gendun... Bueno, esan gendun, Espainiako futbolista modun dizela, oza, adarri pintxai batzu dizela esan gendun. Ja, está, gehiagi, Oza, bakarrik hori izan gendun, hori gaitxik kabreau izin, eta niri hilduaten WhatsAppa. Baina, bueno, ya Listo. Listo, hortxe geratu zen, rollo ona, por lo que sea, ez dira etorri nahi berriro. Ez da betorri nahi. Literal, baikok eta azpek esan zigun, ez dute joan nahi. Betautega.
Betautega. Baina, bueno, dana ala, itzi kuriosu bentsantzeat, ze akortaza lehenengo denboraldixen niramak astero esatoztela malen eskontago bau, male larri konteozu, eta oin inoz bez? Orain konta, malen konta. Bai, oza, oin grasixi txotze. Bai, total. Bai. Ni akordatzen naiz, eta esango nuke limbo saioan ere kontatu nuela, nire aitonak behin txikiak ginenean hor basoan abandonatu gintuela, eta hortxe oinela kilometrak eta kilometroak oinez. Karo, esan, nik ez nuen, esan, nire aitonak abroi bat zenik, baina, pues, Ulertza emozan. apur bat. Osa, nire aitona superona zen, tipo oso ona, eta hori guztia. Baina, karo, kontatu nuen, baina eske ez da nire esperientzia bakarrik. Osa, 3 pertsonak ere zeuden historia hortan. Da horrezan nuen, ostras, igual aitziber hau ez. Osa, zuk kontatu zure inguruko edo zer, zuk nahi duzuna, baina 3 pertsonak sartzen ez diren bitartean. Baina, klaro, baten batekin, pues, liatzen ba naiz, karo, liatzen ez naiz, paretarekin liatzen, pues, 2 pertsona bat egon behar da. Ja, baina, itzi, zukotutan eukibizu gentiantzako red flag dala hori bebai, Claro, bai. Osa, nik hori askotan pentsau. Ulertzen dute bide batez. Ulertzen dupe. Baina, osa, imaginau, azten bagaku gure ligik eta gure gauza kontan, gero jentik esango dago ostra kontuz honekin. Ja, claro. Eske... Claro, porque gero podcasting kontauko zu, Claro. ez dakiz zer, ja. Eta ez dugule asko kontau, baina, bueno. Eta ez dugu asko ligatzen, ez da ere. Bez, baina, bueno. Vale. Durango kasokan konfesa gendun. Horri izan bakarrik konfesiño bakarra, ez? Bai. Eta pertsona horrek entzun zuen, Bai. Pertsona horrek entzun zuen, larritu zen. Pertsona hori gaur ez da hemen, hasi que bardin da. Vale, eskerrak. Alare, bueno, lasai, sekula gurekin esperientzia bat baduzue, ez dugu emango zuen etxeko helbidea, tranquil, zuen deneia eta hori guztia. Guk esango genuke garela naturalak, vale? Tarteka ere lotxa gutxi daukagula, edo, bueno, esponitzeko, bueno, ez daukagula beldurrik, ez? Egixea, naturaltasunan barrun kubritzo gule nahi gundana konteti, hori bolanda, Bai. Naturaltasuna, eta gero esatugu, zurpuntan ipintxatzen. Adibidez, nola, honi, Lucia de la Puertari espainola deitzea. Baina ez da enterauko, ez daki euskera. Karo, ez aio helduko. Etxako helduko. Iban Garziak espotzezaten etxako helduko. Ez dut uste, Iban Garzia oso jatorra. Oso jatorra. Vale, ze gehiago daukagu hemen. A ber, zer da hau? Bai, hau guztia kontatu dugu. Vale, berez, oberxerinak badu bere definizioa, eta... Irakurri zedinon euskaltzainik? Euskaltzainiak ez du hartzen oberxerinak. Ez du hartzen. Baina, bueno, ChatGPTek esaten du. Norberaren bizitza pribatuari buruzko xehetasun oso pertsonalak edo intimoak partekatzea. Egoerak edo konfiantza mailak hori eskatzen ez duenean. Vale. Claro, orduan hor sartuko litzake, podcast baten ze sartzen da berez? Nola? Osa, karo, podcast batek konfiantza maila diferenti daukez. Ze podcast hori entzun aldau nireko harriako katxalinek, edo entzun aldau ezautzen enaben nonok. Bai. Orduan, klaro, kontesto diferenti di. Haitzozu. Bai, baina guztiei gustatzen zaie. Claro. Katxalini eta ez. Bai. De hecho, esango nuke ere badela nik uste dut jendearekin konektatu dugula igual arrazoi horregatik, pues porque, sin más, pues gara lagunekin garen bezalakoak, ez beti, noski, hau ere batzutan ere personaje bat izan daiteke, baina bueno, jendari hori gustatzen zaiola, edukia, bustitzea. Baina hau ez da izen estrategisa baten parte hori gauzi. Keba, gu gara. Bai, eguneko egun. Bale, bueno, besterik gabe, hortarako gaurko gure 3 gonbidatuak ekarri ditugu, esango dugu ere bai, uste dugula, 3 direla profil desberdinetakoak, ez? Bai. Hoixegaitxik aukeratu guz, ez bakarrik profil desberdinek euren edukixegaitxik, bebai garai diferentik, atzo egonitzen euretako bat azberbetan, eta kontausten pixkat bere hasierak, zelako diferentik izezin, gaur egungo eduki sortzaile baten asko paraute. Ze, klaro, belaunaldixek asko aldatu di, eta urtik bebai. Vale. Konprobatu nahi dugu nola bizi duten haiek edo jakin nahi dugu, hori, haiek nola bizi dituzten sareak eta batez ere nola bizi duten oberxerina egitearen hauze. Ez dakigu 3 egiten duten edo sekula planteatu dituzten, guk gaur egingo dizkiegun galderak. Eta besterik gabe, paso emango diegu banan, Komenteu genduen hau itxi pixkat txarkagatu leikela. Ja, tipo, esaten genuen, bale, eta nola emango diegu paso? 3 batera, ez dakit. Derrepente aurkezpen bat eta sartu, esan genduen, pixkat txarka, baina bueno, Txarka kontzeptua ja, de hecho, ja txarka da. Bastante txarka. Vale, hasiko gara lehenengo gonbidatuarekin, mesedez, aurkezpena bukatzean txalo handienarekin paso, bale? Gure gonbidatuak. Vale, lehenengo gonbidatuak kurrikulum zabala du, dantzaria, irakaslea, eduki sortzailea, aurkezlea eta divertigarria. Bizkaitarra da, 1989an
jaio zen Elorrion eta Madrilen burutu zituen dantza ikasketa profesionalak. Arte eta sormena ondo ezagutzen ditu eta Obedantz konpainian koreografa izateaz gain, Kainakairen dantzari gisa ere aritu da. Sare sozialak eta edabideak lagun, TikToken 50.000 jarraitzaile ditu eta El Conquistador eta Kalaska saioetan ere ikusi izan dugu. Sareetan dantza bakarrik ez, bere eguneroko naturalena erakusten du, trend viralak, challenge ezagunak eta bere etxeko intimitatean egiten dituenak, katuekin jolasten eta hori guztia. Bere katua berataz bezain harro gaudegu ere eta gaur Anepe tasting egiteko janaririk ez daukagu baina gurera gonbidatu dugu Aneperez. Txalo bero bat! Abane! Kaixo, Juanaz Dakari. gerturatzen ja, aurkezpena bukatzen zanerako, hemen egoteko, eta Juanez ez da bukatzen aurkezpena. Vale, batetik kamarrera zenbateko txapa izan da aurkezpena? Bueno, eske curriculum luzea bat. Oso zabala daukezu, Ane. Claro. Oso ondo. Vale, Eta hurrengupe, hori zabala da, dauke. venga. 1989an jaioa, aitzi baino egun bat lehenago, antiguotik dator eta azken urtean sare sozialak hankaz gora jarri dituela argi eta ozen esan daiteke. 18.000 jarraitzaile ditu eta dena miluzeko diruarekin ordaindutako afari batetik omen dator. Kamarero lanetan ere ibili izan da, baina orain sareetan bere karismarekin zerbitzatzen du. Eduki sortzailea, Ane Urrestirekin batera Resaka pasa bideo podcasteko aurkezlea eta orain triatleta ere bada. Multifazetikoa dela esatea motz geratzen da. Gaur egun gainera goi mailako bat ikasten dabil, fabrikazio mekanikoan diseinua. Dena. Ke pasa zista edo ke pasa broski entzun orduko identifikatu dezakegu eta txibatu digute kamio ikarneta duela, geografia frikia dela eta batzuetan inpuntualera izan daitekeela. Bere bi gurasoak kazetariak dira, gu bezala. Bueno. Eta bere lagunek diote etxera joatea asko kostatzen zaiola. Bizitzeko oxigena baino gehiago behar du euskaltzaindiak bera, adiz berriak asmatzen erregea delako. Gurekin Iker Iribaren Lopetegi! Oso ondo! Hola Iker! Let's go! Bueno, Iker, Zuri betxap izen da? Zuri betxapan izen da? Ez, gurut zait. Multifazetikoa. Nahiko polita. nola sentitzen da zure kuadrilla guztia, hemen... Bai, dena horre. Ostra, bai, Polita da hori, jo, Claro, baietz. Oso polita. Nire lagunak Iker, dira zenbat etorri sekula zaria? etorri. Claro. Sekula, Aitzi, atzo izten grazio bat esazen dunin, de mi parte vengo yo. Ja, ez da jore etorri. Bueno, a ver, si más donostiarrak zaret ere. Bai, ertxe bada. Bai. Imaginatzen dut altxasun egingo bagenu baten bateko etorriko. Etorri da antiguo oso. Bai. Bai, bastante, bai. Bai. Hau antiguo, hori parte. Opa antiguo. Bueno, eta hirugarren gonbidatua Lekeitiotik eta hiruetan esperientzia gehien duena zaharrena dela ez esateagatik. Hori positiboa da baina urtek sekulako ezagutza eman diotela badakigu, aurkezlea, zuzendaria, umoregi eta bakarrizketalaria, gidoilaria, modan aditua, eduki sortzailea. Nork esango zuken EHUko kazetaritza graduak hainbesterako balioko zuenik. Katana humorezko show propioa izateaz gain, barre librea, akelarre bibazuek telebista saioetan ere ikusi dugu. Horrez gain 2008an hasita Euskal Herriko eta Espainia mailako neurri handietako lehenengo blogerra izan zen, arrakasta izugarria eskuratuta. Blogak oraindik frikienak zirenean, berak El Rincón de Anatxu sortu zuen besteak beste, Dulceida eta Lovely Pepa ezagutzen dituela kontatu digu. Kontatu dizu zuri, porque nik ezeki. Niri atzo. Vale. Personal shopperra da eta Anuik neurri handietan sorturiko arropa markaren sortzailea baita ere. Ez dakigu gaur ze iritzi izango duen gure outfiten inguruan. Galdetuko zeu? Hori zuk idatzi duzu. Bai. Baina, badakigu gaiari buruz luze eta sakon jarduteko beste eduki izango duela. Txalo handi batekin jasoko dugu, Ana Goitia, Anatxutxik! Anatxutxik! Hola! Kari, galdetu inbitzugu, ze iritzi gura outfitei buruz? Ja, ez galdetu hori. Bai, claro, hombre, personal shopera. Kompromisuan ipintzen nazu. Bota lasai. Esan ondo eta listo. Ederto eza, ose. Vale. Oso guapa, bakotxa beren estiluan. Buf, esaldi hori. A ver, baina oso ondo, oso guapa zauze. Zuberi zer geratzen jatzu etxartoa. Ez que hori da, oso. Bueno, Egia da. Bai. atzo aholku eskatu notzen Anatxui, baina atzenen... Atzo aholku eskatu notzela Anatxu segantzeko. Baita ez nazu bialdu ez da nizain. Ja. Bialduko nau, ba? Bai, kari. Ia, zein elegidu, aber hau edo hau. Fialkarreaz gauz onlanean. Nik ekarri ditut praka batzuk, zera egoera. Asko guztaiaraz. Bai, Baina beste batzuk, baina maletan ekarri ditut eta ez zegoen plantxa gure gelan eta... Baina horrekin oso ondo, Eskerrik asko. Aitzi, Oso nipurdi egiten didate. Vale. Ez naz fijain beste. Hasi egingo gara, bale? A ber, azteko nik galdetuko neuke zuei begalderi, zema pentsio zue, konteo zuela zuen bizitza pribaue. Zerotik eta marra. Nik uste baino gutxi hau, osea,
baina gero egia da, hurbiltzen jatzun honor, eta, zelan beste egunean dentistan, tani, claro, claro. kontatu, bai, orduan nik uste dut kontatzen dutela gutxi, baina gero benetan kontatzen dut dena. Ja. Nik uste nahiko gutxi, zuzenki, baina egia da egiten bideo gehienak bai direla pixkat ni naizen hortan inspiratuta. Orduan, zuzenki ez esaten ere bizat nola den, baina ikustea guztia bakizu perfectamente nolakoa naizen. Orduan ja, ezaguntzen auzunarako ja, pues, badakizu zer naizen. Osea, bideoak dira ni nire zati bat, dira bideoak. Baina zuzenki nik ez dut jartzen ere familia, ez lagunak baten bat, bai. Baina gutxi. Bai. Nik bai, ni familia jartzen dut, osea, ni neunaz. Baina egia da nire bizitzaren 5%, 2, 3. Ostra, Nacho, 5%? Hori... Ba, supentza nire bizitza zelakoa dan. Osea, monologu keitzen hasinaz, kontateko beste zati bat. Osea, edo desahogen berdatelako, ez? Bai, a ber, ni naturalidade osoz, eske, egia da igual, gaur egun askoz gitxeo kontaten dutela, edo apenas, ez? Gehiago, igual, profesionalki kontaten dutela gehiago, nire egunerokotasuna baina hasi nintzenean bastante gehiago. Baina beste rollo bazalako. Karo, hortaz ere hitz egingo dugu, ez? Ia garaiak aldatu ote diren, edo zure kasuan ana nola bizi izan duzun aldaketa hori. Nik uste hasteko eta behin importantea dela definitzea edo definitu alba da, noski, ze eduki mota egiten duzue, porque behar bada, bakoitzak noski desberdina egiten du, baina ez dakit anepe adibidez, zu dantzaria zara eta dantza bideoak igotzen dituzu, baina bestaldere bai TikToken iritziak ematen dituzu, eta ez apur bat, zer egiten duzue, eta egiten duzuen horretan noiz konpartitzen duzue zuen egunerokoa, adibidez. Bai, nik nire kasuan, hori Instagrama bai zaiatzen zaintzen dantzarlo horrekin, eta gero TikTokan, da, puro mamarratxeo. Denetik nire katua, nire bikotea, dena. Orduan hor ja da pizka pertsonalaua. Adibidez, Anetxu. Zure kasun, bikotia itxetu zule, zuek pentsau izen duen zuen bikote harremana esponitzi edo nahi barik urten da? Ba, nahi barik, ze nire bikotea da bezlaria, eta orduan, beti, promoa, venga, bideo bat batera, gero hau, eta ja, gero natural. Baina esan bihot, bai pasabiatala nonoz, hasi ginenean batez be, egin un bideo bat gaztea irratian txako, eta galdera denetik, salseri total, segaitin, kontoko, asinaz, eta, klaro, hau igual oindala ja 5 urte. Eta zelan deitzotzazu zure bikoteari? Eta ni, kosi, kosita, tal. Eta dekogu broma badala, kosirra, bogordo, pillas, no? Vale. Vale, eta, klaro, bideo hori dau, sareetan, oindala 5 urtetatik, da ninaz, dantza irakaslea bebai, dekotaz ikasleak 5 urtetatik, 60 urtetara, ez hor dau gaztea irratitik igota. Eta, klaro, umeakoin igual, 6 urtekin, rabo gordo, tu novio, tal, te lo juro. Eta ni ama, bai, moztu bihot, zozer hor, itxibiot kontatzari gauzak, ze, klaro, broma eta gero, 5 urte eta hor da, huella digital esaten dana. Ai, ama. Ez que hortara ere joango gara, Eta ez dutzezu komentau Jon Ferriborretako? Baina, ez. Vale, ja, 5 urte horrean da gero. Bueno, rabo gordo, ez da inbesterako, Ez, baina, euskalo. Okerra gualizate rabo fino. Edo ez. Barkatu. Ike zure kasun, zelan definiduko zeunke zure edukixe? Ai, aitzi, obertxeirin hau izan da, Aitzi, primero Horbe ikusten da norberan. Barkatu. Ez dakit. Nire kasuan gauza, ez dakit gauza asko dintuten, baina oraintxe bertan berez rolloa da más o menos berez humorea hori, bai, azten subjetiboa da, nispego jende asko hori diola grazia putarekin goitetenak. Baina intentzia pixat hori da, ez? Ez dakit, eguneroko tasunean lagunekin edo egiten duten broma horiek, segatu olako forma TikTok eable baten, ez dakit, batzuan hortzen ez, batzuan ez, baina bai, berez, azken aldian batez ere humorea, nik uste dela oinarria, bai, bueno. Ikusiot, resaka pasan, ez tozule zuri buruz azako kontean, bez? Nik ez, zero. Erabiltzai buruz gustatzen. Saiatzen naiz, gero batzuan ateatzen da olako zerbait, baino gaine bai zer, neraitzari buruz... Eski gauza honak, presumitzeko ere ez dakar gehiagi, nik uste, eta ardune bai... Bueno, baina... lagunak daukazu zamen, zerraukiko lagun pila, baina hitzegin alimatuzu bitzaz gutxienez, esatea, jode, que guapa la vida deste, tal, nik hori zindet egin, orduan... Lan ez ez? Zu uste? Bai. Zuzte horretu bakizu, baina... Bai, bueno, a ver, pues hori, pixka makillatu errealidadea, eta... Baina ez, saiatzen naiz bizitza pixat mantentzen...
pribatuan, lo que sea, Vale. inorez da importa, gehiak ere, orduan. Bueno, baina badago hor, ez? Autu bat. Bai, pixkat, autu bat da, nik uste, bai. Autu, zeitz polita. Hitz polita, ez que oso polita. Nik galetu nahi nizuen, porque, karo, sortzaileak zarete bai, baina erabiltzaileak ere bai. Zuek jarraitzen dituzue haien intimitatea kontatzen duten kontuak, edo... Nik ez. Nik ere ez. Nik egiz esan danak. Osa, onartu. Bai, Bai, malen. Bai. Espero. Parkatu, jarraitzot lifestyle inzudanak, Bai, get ready with me. Eta hor kontatzen dizute nola utzi zuten aurreko parejarekin. Eta Bai, storytime danak ikusto itxoaz bardin dozte, zein agertzate TikToken, como me pusieron los cuernos da ikusitxot. Baina, bueno, o sea, ez dakit, hori da igual nien gantxetan, abena, igual beste gente bati ez. Anatxo, zure kasun, zuk zeduk itxoso? Nik ze eduki etxen duten ez dakit neupez. Vale. Claro, ni hasi nintzen edukia itxen dela 18 urte. Ni eduki sortzaile esan duzen da, nik nire burua ez daukat eduki sortzailetzat zuek ondaukazuen moduan, ze. Ni hasi bai, claro, es que ni naz del paleolítico. Bueno, nahi dut esan ondala 18 urtea hasi nintzen da. Ni hasi nintzen kasualidade utxez. Irratian egiten nuen lan, ordu bin euskazan libre, eta esan eban bazen got, idatzikot blog bat, modari buruz, moda gustatzen jat, eta bizka komunikatzeko blogak orduan hasi ziren. Blogak, ez dakit badak isu etzer. Bai, bizi zegu, Baina, holan za. Eta hein eban, pues el rincón de Nacho, gaina erdera, ze nik ezagutzen esan blog guztiak erdera zirian, eta erdera zein eban. Onzuek dauko zuen hona da, euskaraz hasi zariela, eta hori eskerrak neue, bai. Baina, holan da. Orduan, bai, eta orduan, nik orduan sortu nean, baina nik ez nean bentsaten inok irakurriko nabenik. Nik esaten nire lagunak eta nire goiko Mari Carmenek. Osa, punto. Osa, ez da Mari Carmenek ere, osa, nik ez nuen espero. Eta bapatian, niri paseraten, etorri zaten, kristona, nik ez neban espero, bapatian hasi ziren marka kontaktuan ipintzen, ez dakiz zer, zure bloga, gure horra nahi dugu eroan, gure webgunera ze, eta hor, ni modari buruz aritzen nintzen da, zira baten etxen neban modari buruz idatzi pilo bat. Konturatu nintzen jendiak ez da bela nahi irakurri. Osea, jendiak ez da bela irakurtzen, nahi bela argazkiak. Da, nik jarraitzen nebazan egoblog pilo bat. Egoblog da norbere lukak erakuste ben jendia. Bai. Eta, ni talian dizan, ni lo dizanaz. Eta esatu estan jendia, erakutzen gaitzuzu, erosetan dozu zen erropak, baina ez jantzita. Bueno, bai piningora argazkia. Nik horatzen dut neuramari esaten, amatar argazki bat. San Pedro pian lekitxon. San Pedro pian. Amatar, ni amak zer? Da argazki jatera eta igo. Eta, claro, esan normala, orduan, emakume lodi batek, beren argazkiak, beren lukaz, da, hola, ni pintxa, hainka kruzata, beti, más Te pega, Anatxo. Estilizaua. Argazki jatera, orduan izan zen, como, bun bat, da imagina, lekitxon entera zirin berandu ganera. Zenik ja urte bete da, lekitxon dena berandu heltzen da. Karo, eske bideo horrekin zen nahi dozu, Eta orduan, de repente, jentia esan, hau jota hau. Osa, nitzako oso normala esan gauza bat, zenik, jarraitzen ebazan, pilo bat blogger, bueno, pilo bat, lau geua esan orduan, Dulceida zautu zen dule, hori gero kontau, Dulceida eta Lovely Pepa Alejandrakin alkarrea hasi ginean. Osa, oso lagun handiak izan gara, ondia, bueno, bera, pasa de mi, baina. Lovely Pepak pasa de ti, izen horrekin. Alessandra Pereira. Lovely Pepa. Alejandra Pereira, baina hori izan Lovely Pepa. Ez dakin orden. Ez dakizuen ordan? Bai. Bueno, eske parkatu ni dana jarraitzu jo. Bueno, total, eta zinintzen moda kontuak eitzen, baina egiza da gero Instagrameaz da zinintzen ean dori, moda kontuetan jarraitzen eban, asesora de imagen, da pizkate hortik tiratu neban bebai, ibili nintzen moda munduan asko sartu nintzen, de hecho, hortaz bizi izanaz, sare sozialetan. Baina, gaur egun etxen dutena, nik momentu baten esan eban, onaino. Ez nahi jarraitzu. Ze ikusten eban postureo larrei, gero de repente hasi izan jendia jarraitzaileak erosten, laikak erosten, da ez neban ulertzen. Ze, karo, gu hasi ginenean, ez da zuen moduan, onzuk esaten dozula, kontu bat sortukot, ez? Eta, bueno, venga, jarraitzaileak eroten jogona. Ez ki guria izan zen, ezekigun ezer. Gu hasi ginen blogakin, de repente blogak kriston hori, Instagramen hasi, eta de repente Instagramen, eta guk ezekigun, deitze euskuen influencers. Osa, ke influencer boi a ser? Nori influenzi jaten dutzanik, baina holan zan, eta guretzako dana barriz zan, orduan, gu esan espektatiba batekin sortu. Sartu zan naturalidadetik. Hau gustatzen jat, honi buruz nahi dut hitz egin, eta de repente etorri zan beste guztia. On alderantziz da, ez da, hon etxen dozu sortu, lortzeko, basuri erropako paritzea, edo marka batzeke dirua irabaztea, edo dagonian festa bat, edo inaugurazio bat bertara gonbidatzeko, eta horita niri horrek egin kantza. Zeia, esan ez neban ikusten benetako jentia esan izala dana, postureo, gezurra, esala, horregatik, bai, kontadot nire bizitza, olako isen naturalanaz, ezke ni, hemen ikusten azuena, holtza
meza baten gainean ikusten azuna, edo telebistan ikusten azuna, ninaz, ana, betinaz bardina. Ja. Orduan, Txutxik. bai, ana txutxik, gabon ana txutxik. Eta orduan, sortzen eban, naturaltasun hortik, ez ezer lortzeko. Eta konturatu nintzanean ja, hasi nintzala neube dinamika hortan, ez dakiz zer lortzeko, ez dakizen bat postigo behar doraz, ez dakiz zer zanan, ez. Onaino, ja, ez nik sortu neban, gustaten jatelako, disfrutaten dotelako, ez nago disfrutaten, bapez. Dorduan eban, itxi, eduki sortzailea izateari. Osea, nik honi itxen dut, gogoa daukatenean, ioten do gauza bat, ez dut itxen, eigoko tau, eigandian, eta hau asteazkenian, eta hau ez dakizaren gote. Nik ez dut itxen. Osea, utzien eban, jarraitzu ban eban, seguramente hon, ganera oso augian ipin izan derrepente talla neurria handiko hori, eta orduan itxin eban. Osea, errebistetan da, eta bogen da, danetan, onaz, pentsa. Da, orduan itxan eban, ez dut nahi hau. Ze ikusten eban zela mundu bat, niaz ez etorrena. Da gero, dedikazio asko kriston lana dauko, eduki sortzaile. Bai. Kriston lana da. Ze egunero, nio goratzen da nire semia txikina, manezek, jaizo barri urte bat eta nil lan bari neuan, osea, egunero, bi post eta blogera. Osea, pintza. Orduan, esan eban, hau ez dut nahi, eta ikusten egan guzurrat hori dana, pizkat itxien joan. Orduan gaur egun, nik ez dut ikusten nire burua eduki sortzaile. Naturaltasuna aipatu duzula, Ana, eta zuei bioi galdera, Iker eta Anepe. Zer? Ez bero da, Ana txik ustoto lan, bero da, bai. Norberaz. Ze galdetu behar nuen. Naturaltasuna. Naturaltasuna. Uste duzu eduki sortzaileek aprobetxatzen dutela, ez? Naturaltasun hori edo intimidade hori edo negar egite bat, edo nire movida pertsonalak kontatze bat, audientzia gehiago engantzatzeko, porque historio pertsonal batek erosi egiten gaitu eta hori ere horrela da. Uste duzu jendea hortaz aprobetxatzen dela? Asako. Estrategikoki, bai. Jendea gertzen da, mitiko igual Instagramen o TikToken bideo bat bere amona egin aitonakin dagoela hospitalean, casi cerraldo. Eta, qué guapo está. Casi cerraldo, qué guapo está mi abuelo, tal. No está guapo momentu ontan. Baina, olako bideo pila bat daude, ez? Roi hortakoak, eta hori klasikoa da. Baina ez hori bakar, niko indala gutxi emengo eduki sortzaile bat. Gainera ontxe kriston bume euki dau, eta holan, eta ikusi eban, beren mutilari pasaiakon zeo zer, ez, rasismoan, movida bat, ez? Eta kriston hori hartu ebala, ez? Bideo horrek, pilo bat ikustali, birala inzala. Eta orduan hasi izan, parkinean pasaiat ez dakizer, parkineko hori. Ez dakizer, eta egunero, movida, ez que me pasa de tonda, eta idatzen jutzen berari, oza, ez dut izango izena baina zanetzen. Potxua, ez da hori zure bidea. Superrondoso zeitzen bestetik, parkatu, baina eskeia jarraitzen itxi berdotzu, ze ez jat gustaten eitzen zauzen roi hori. Zan nahi dozu, biktimizia, zeure burua, ipini ez dakize, bakize, beti negar, ez tal. Bai. Hola, eta ez jakon guzta, baina esan esan dutzut, konfizantza guztiaz, ze usteo kagaten zauzela. Baina bakizu ez epaztan dan, eske kanpotik hain ikustogu politxe bai, influencer mundi jauz ikustogu igual hasiera baten, bidixo batzuk igoto itxoaz da gauzak erregaletaztiez, inbitau itxena bestakin ora, igual hortik bizitza heldu neike, eta orduan jentik ikusten dau, aukera bat, adibidez, nire bizitzi kontean bot, igual jenti jarraitxingo nau, baina gero nik ezagotena da, eta ze presixora, ze klaro, igual oin superrondo kolaborazio batzuk eineke, sorti bizineike, baina urte batzuta horrek igual kriston damu ekarri leike, zenik igual konto dituaz, nire ez dakizema gauza, eta gero, imaginau kontratau inabela ez dakize bierretan, eta ja... Ez, baina ez hori bakarrik. Ez bakarrik hori, baina nahi dut. Ez que zoiaz bizizan, barkatu, baina bizizan zoiaz aurrera, nagusitzen zoiaz heldu etxe, oza, zu ni aldatu einaiz, hasi nintzanetik bloga, zonda 2008an, dezen do, ke pava, ez, aldatu itzen zara. Eta kontet, ez naz damutzen, ze hor dago, eta horrek gauza super onak ekarren itxuz, kristonak, osea, kriston esperientzia honak eta, baina, aldatzen zoia, ez da garapen bat, egitza da, nik uste dut, dagoela bildurra asko bebai, bestiak zesango da bena, Zuek adibidez, Iker eta Ane, bilurra dukezue jentik pentsan da benan ingurun, zui buruz.
nik justo inpasauot prozesu bat, justo baitu gona etorri baino leheneu grabatu dut bideo bat, eta esan dutela, ez dut igoko. Eta izan da euskara kontua gaitik. Zenia nintzenean pizkat igual bion erdibideko ezauen eduki sortzailerik euskeraz. Eta hasi nintzeni, pues hortitutu, eta nik uste ikusi zauela jende askok euskera bai zekola boom hori, eta igozala pizkat euskerian karru da beste temazo bat, Eta niri pasau eta hoin, noala pila bat denbora, igogabe zer edo euskarakin edo, ze ez dut gure sartzea zaku horretan. Eta zen jo, ke pena, horregaitik hasi nintzen. Baina zakua, euskal eduki sortzaile zakua. Erabiltzea euskara bumean dauelako eta modan eta biraleiteko. Ja, baina, dinot, zuri naturalki urteatze euskera zeitxez, dinot. Norberak. Bai, eta bueltatuko naz, baina bai, adibes, beti emondozte, berdin, ze esango da bien nitaz, eta cringea defendatzen dut beti, ze gero egia nik ikusten nire burua, eta esatot, ai ama, ke lotxa. Ezin dut ikusi benetan, pasatzen dut superrondo grabatzen edukia sartzen, baina gero ezin dut nire burua ikusi. Eta azken aldian bai, esatot, eske, ez dut nahi, ez dakize ba. Bueltoko nazela, porque dekotazia buruan ideia pilo bat eta inbiot, ze ateratzen jata natural. Baina bai pizkatan atzutzik moduan hor, ja justo, azten daren jendea egiten ez dakizer lortzeko eta hau, emondo ez da pizka bat atzera. Eta haue, euskal eduki sortzaien etiketa, eske ezin dut. Bai, berdin, ezin dut. Eta hor gauz, Baina ez da. Baina nik errekte hori xasadoz nahi, euskal eduki sortzaien... Esken, ez da, hori kontzeptua ondoago, baina nik uste dela etiketaren kontua. Ez da, como... Ez dakit nola saldo, marroi badau, baina... Sartu! Bai. Hortara etorri gara. Bestelan esplikauz lan afekteot zuen zuri gentian iritzisek, dinot. Bai, bueno, baita, bi gauzak. Ez, euskal eduki sortzaileana da, nik uste beti, Euskal Herrian bai dago ohitura hori, nahi baldeazu ditu eduki sortzailea egia da, baina musikari bat ere bai etiketatzea euskal musikari bezala, danean musikaria, ez jartzea euskal etiketa gauza guztioi irutzai pixkat, ez dakit, nire zait bat ere. Marketing. Bai, eta gainera olako diferentea gea, guk euskal ditzen dugulako, eduki sortzaileak eta jazta, ez? Orduan, ez dakit, etiketa hori euskal... Nik uste bai... Baina musikari, euskal idazle, bai. Claro, baina nik ulertzen dozen, nik euskalduna naz, eta nik edukia sortu dut erderaz, beti. Hasi nintzen, oindala 18 urte, 19, erderaz idazten, eta gaur egun, zuek ikusten zaitxo, dezen dut, da nik zelan koño ez neba nein euskeraz. Ez que nik egunerokotasunera biltzen dut, klaro, esan dut, zelan nik eneban, klaro, ez neukan erreferentin, baina ez neban eukibez, pentsamenturik euskerazen bihar nebala. Eta esaten dut, lotzatu itxen hau nire buruak, eta esan, baina zelan ez dotein, neure bizitzeko eria bada, ez da? Degiza da, on gaur egun eitzen dut, gehiago lehen baino euskera zen nire zarietan da, zanean normala dan moduan, baina, ni jarraitzaileak gehienak kanpotarra tira, atzerrikoa tira. Dira, Espainia, eta Mexiko, eta Alemania, eta pilo bat. Nik ustetena da, euskal etiketa hori, euskara normalizatzeko, nik uste etiketa hori puntu bat arte kendu behar dela. Bai, klaro, kendu behar dena, baina momentu hontan, ondo dago, jente asko pentsaten dago ez da hola. Holan da, Osea, zuek astia sari eta hor sabixe danok, baina guiana sarraua garenak, ez gara, ez dakigu zue hor dago, benetan esaten dutzu, da nik, hon maleneaz no asko, da zeuekin begotenak, baina konturatzeko bai, baina arrazoi daukazu, etiketa moduan ez da leipeni bihar, egizia da, zera bat gehiago. Momentua, ze igual, hori ezagoten, oindala igual 5 urte, bale, baina oin ja, ez dakita como autotunean movida. ¿Qué opinas del autotune? A ver, 2026, normalita hoiten, ja. Claro, zuentzako bai, baina guretzako. Hori, euskal sortzaia da, bueno, ya está, si ya gauz, ez dakite, oin ustot paseu behar garela urrengo fasera. Urrengo fasera, baina euskal sortzaileen baskari bat eginda, ez dakiz zer, hor dago kontradikzio bat, flipane ban hori. Ni ez da, Juan. Euskal eduki sortzaileak ez daitzen da baskari bat, 100 pertsonaz, jarraitzailea eta gozena batek 100, bestiak 200, bestiak 300, ez que euskarazko eduki sortzaile, orduan Euskal Herri guztia jun berdauz, eta notako Instagrama gaur egun. Hoizan honi. Ez da? Hori da. Totalmente. Ikusiko da be, hau bidixu, Osa niot, tragote da, Bueno, vamos a da hori. Ikustea. Guentzako, ala ere, zein da, eta apur bat, ez da bai da super guai. Oversharing azari garela, zein da gehiagizko esposizioaren muga zuentzako? Nune zinatekete sartuko, sekula? Bueno, a ver, segun
adibidez, lan berri batera iritsi behar balin bazea, lo que sea, eta ja zure bizitza balin badakite, eta jendeak ezagutuko balin bazaitu nik uste hor limito dago. Jakimarrezu pixate bai, pues ez saltzen zure burua guztiz. Osa, esan nolakoa zean, baina nik uste ere bai intimidade guztiak kontatzea, ez, limite bastante difusoa da, nik uste, bai segun bakoitzaren bizitza nolakoa den ere bai, aldatu daitekela, baina nik adibidez, familia zenuke sartuko, lagunak igual bai, lagunak nahi balin badu. Osa, beti nik uste jende asko egiten dula hori bai, igual kasi baimena eskatu gabe, ez? Igual, aita ama, atera bideo enta, aita ama jo, que ez da ubikatzen undagon, agertzen da bideo pila bat, reakzionando a ote con mi padre, eta ikusten da, txanola, ez dakila zan undagon tipoa, baina nik uste, berak kontekstu hortan barne balin badago, nik uste aldezula egin azuna, baina nik uste pixat beharrezkoa dela, erakusten dezun mundu guztia, egotea kontekstu horren barruan, da jakitea zertan abilen. Bai. Baina zure pentseo zue jentik zuei buruz badakixela, oza, imaginetan akalin jentik gatze zaitxuela, edo argazkixek eskatutzu ezela. Ona sartu aurretik. Bai, momentu bat eukira, bai. Ume batzuk, ikerri. Tu eres el de TikTok. Eta itula da tele, esan izute bai. Eta Itziberreri. Eta zu telebistakoa eta Itziber, bai. Claro, eske basara. Bizak danak eurakana jundira niri. Osa, tarjeta, como ves. Anatxu begira. Ni senyorarik ez tegonan orduan. Adibidez, kasu hortan, pentseo zue jentik zuei buruz badakixela, o... TikTokeko scroll eta listo. Gehien ez uste da, dakitela Donostikoa naizela, eta ja. Nik uste dut bai eta ezetz, baina nik uste dut muga dauela pizkat be bai zuri afektatzen dutzunean, hau da, nik kontatzen duten dana, berdin jata jendeak jakitea. Osa, ez dut kontatzen familiako bat gaizorik dauela, segero igual informazio hori kontran erabili aldabie. Ze kontatzen duzu adibidez? Jendeak jakin dezakela. Ba, ez daki nire katuak, ez dakit egiten dagoela txiri buelta, gero esatuzte, ai, ke mono, bai, eta listo, adibidez. Eta adibidez, etxea erakustearena? Oi, nik ezin dut. Nera ma beti. Ez que hori movida bada, baina, super desordenatua dago atzetik. Ez, ubikazioa. Jendeak zerretxako du, nun bizitzean, no sé. Baina, Iker, zuk igozuz bidixuk etxin, nik ikusi oso ze. Bai, eta balkoian. Bueno, baina etxia ez da erakutzi. Balkoia gero igual jentik badak ikustearen, bai, matematikan, bai, posible da. Baina, ikusiko nago jendeak bai portalean sartzen da bizitzen ere, bai, puntu batera arte ere bai, Bai, baina ez... Ba, ez da guztien portalan zenbakia, ez dalako zerrez, baina, bueno, joder, etxean balkoian grabatzea, beti gongo baten bat, justo ane urrestik santzian, behin igozula bat balkoian, sin más, baina balkoitikan etxe barrura, bideo bat, aktiboatek jatzi zion, vives en mi plaza. Ya sé dónde vives. Horrek ez don bilu remote. Claro, zuk zezu igual, ez ez jendak identifikatu ezak, igual, adreilu hori da, Donosti bali bada, eta edifizio hori nik uste izaitekera ezak izan. Nik ere esaten du nork jarraitu behar nauni ez, baina akordatzen nahi zukigo zenuela histori bat nire etxeko lehiotik. Balkoien, bai. Bueno, identifikatu alzen igual nuntzego nire etxea, baina borratu, badazpada, borratu, ez da ezer kostatzen, badazpada. Eta gero hori arrastro digitalin gatzen dala, hori dala beste kontu bat, ze, klaro, oin arte guk igotako dana, nahitxe gero borrau, igual pertsona batek kaptura de pantalla atatze eta bada, edo... Bai. Horren gauzen ingurun, pentseo zuen, zoze igor duko, ostra, gero igual hau amengatuko da. Igual, aitaizterako igual Instagram ja ez da situtuko, eta nire bideo guztia ja suntxituko diara, espero den ni hortan... Nik ez dut pentsatzen asko hori, baina bai uste dote, bueno, anatxutzik esan dauen lehen moduan, urteak pasauta, zube baizoaz aldatzen, eta igual nik oindala 6 urte esan naban, ai, ama iba a decir, arriba Franco, no, baina igual, esatu zozer, eta gero aldatzen duzu iritziz, eta jendea gogoratzen da, Eta gero bideo hori hor da, baina igual da oindala 5 urte, eta ja, pues aldatu duzu iritziz. Bai, iritzia mateana kontu. Nik daukat, personalki, daukat kontenetzen atzo, nik seme bat daukat, eta, klaro, jasuzanian da, nik nire sarietan naturala, ez dut berari buruz batzuten moduan lifestyle bizitza osoa kontatu, ez dakiz errein dau. Baina, bueno, Baionara jungara, eta da familia, hola, zela, sin más, holako gauzak. Eta, klaro, hori izan, noin dela, 15 urte, 15, ondala, 13, 11, tal. Eta konturatu naz, azkanen gurtietan daukagun informazio guztiaz, zoin, informazio guzti hori daukagu, ni orduan nintzala, ignorante bat, enitzen konturatzen ze puntora arte huela digitala nago nire semiari izten. Eta damutzenaz horreaz, ezin duzu imagina, zenbat. Ze,
berak ez dau nahi, berakon ez dau nahi, ez? Da nik ulertzen doze, aurreko baten nire senarrak igoan argazki bat, eta esan dutzen, maneseri galdetu dutzazu? Ez, vale. ostras, baina, tio, galdetu, urte daukoz, da, bale, eta manesek, kendu, normala dan moduan, nikon beti galdetzen dut, evidentemente indala ja, bost, 7 urtetik edo, baina, osea, superkonstiente izan itzan, zelako kagadien joan, baina, esaten dut, inkonstientekieneko gauza dira, nik ez du konta nire bizitza sekula, benetan, osea, aldot esan, eskontza hona noia, eta erropa huipiniot, ez dakin hona noia, eta huipiniot. Nik ez du konta, zeo zertxarra pasabaz jat, nira mail zanian hile tardio, nintzen ez erridatzi barik, inok ez egizan gaixorik egon zanik, osea, jente asko Madrideko lagunak eta entera bezine. Solako gauzak edo, intimuak ez dut eskontzen, nire zenarrak urtean dau, bera bebai dolako, celebre bat, eta berari be, lenkanta, eta aki, kurrotxutan, hori da, ez da, baina, inok ez dakin, nik irune badaukara zenik zarrao, ez da beurteten, osea, nahi dut esan, ez da, baina maneseaz, konstiente izan obertzerin horre. Ni nornaz, nire semiari txikitxatik, ipintxeko, hainbeste jende jarraitzen hau, sarietan. Eta da gauza bat daukatena hor, ez, min itxena bena, gaur egun, hori itxen daben bate, konstiente izan da, eta daukagun informazio guztiaz, iruditzen ja, dala, ja, hor, baina sartzen, da gero, beste bat, dirua irabazten dabenak euren semiek gauza, oza, hori ja, eske ja, iruditzen ja, horre umiken du berziak ezela. Eske kontu da, oberxerinan atzin dauen arrisku dala, jeite, oza, niri okurritzate, gorroto iruzkinena, karo, oberxerine izango balitze, kontau, baina bueltan daukezun dana positibu da, bueno, baina eske gainera iruzkin txarrak euki eskero, da nahi notzen galetu horri buruz. Zuretzako hori da, bai? Ja, nitzako iruzkinenak itxiena da. Total. Bueno, esango nuke bai. Nitzako anonimotasuna da, garrantzitsua. Berak anonimoa nahi dauzen da, nien horri zanaz berari, anonimotasun hortik atarateko. Hori da nitzako gogorrena. Baina eski imagina guanatxuzua sartzen dizen mogun, zure semia sartzen hasten dile. Por supuesto. Hori gehigarri potente bat. Bueno, aparte hori, por supuesto. Hori da, ja, la leche, semia ikutzen dutzuenean, hila aldozu, holantzirik ezaten dutzu. Zuek eukizu ez, parkatu. Iruditzen zait, justo ontaz izketan, komentariona supergaizki, eta ulertzen dut. Baina gehiago, baten batek ezagutzen bazaitu ez, eta zurera dator, kaixo aitziber, karo, pertsona horrek behar bada, badauka informazio pila bat, zure inguruan, zu sikiera ez zarela akordatzen eman duzula. Bai. Eta zuk ezakizue zer beste pertsonaren inguruan. Orduan, hor, harremana ez dago uste dut maila berean, baina, klaro, zuk esan duzu hori guztia. Osea, konstiente zara kontatu dituzula gauza horiek. Bai. Orduan ezakit superzlan hori, adibidez, ez da justera eukitzea informazioa, baina igual izaitekela, ere bai, hori ja edozein pertsonak erdi fama dakanean, ere bai, igual jendeak zu ezagutzen zaitu zure hitzaki, eta zurekin dago hitz egiten, eta zuk ezakizu bere bizitzaz, eta igual bat, komentzazio izan daiteke pixkat, te komenta, zuk ezakizu komentatu, baino horren inguruan, justa horrekoan adibidez, Josebarekin egon igeldon kaina bat hartzen, biziketa, kotxea aparkatu gerun, eta ongin hor hartzen, eta pente pasatian bi pertsona bizikletan, eta zakit pertsona guztezun nik gorra naizela, edo zakit zer, gainoz, pasazian hortikan fum, baina biziketan zazenan karraxi mera zuntzuteko, orga izan abiadura hortan, eta karraxika 5 metrota da, eta esero zela TikTok, jo, zaren du besteak, pues vaya puto friki, no? Eta besteak. Broma. Eta besteak, que feo, no? Broma! Eta hori guztiak karraxika, eta karo, hori ustez... Bai. Que no soy sordo. Iker, esan zen erantzun? Nola, si ya... Ya basei ez. Eta karo, eta nire plan de, ala. Bueno, eta... Bai, hor konturatzen zara, jende asko daola, pentsan daola, iban zarela... Orduan, karo, jendeak, hori azkan... Bai, ostia, nago nirak uste zerbait, ninago iten intentzionakin, eta, jendeak komentatzea nahi duena, baina puntu hori ere bai badagola, gauza dela saretan gatzen dena, eta saretan irakutzen nimazu, kasi, pixkat desuman izatzen duzu, ez dakin horri izan dan, eta, belmeka kontu pribatu bat, jo que se, izango da tipo raro bat dagoela, etxean hor ermitaino bat. Keba, askotan alboku atera. Bizikletan hor, bi tipo, eta gaina baten dira horrela uste zen nula entzungo, eta karraxika.
zuei pasauko jatzue juergetan ez, nik uste alkolakin jendea zele bala oia. Bueno, norberan belarri zen batzutan. Esan didate, nekin hain txikia zinen, eta, joder, ez dut esan. Telebistan ere horrela ikusten zait. Bai. Eta niri juergetan hori, baina muñeka bat moduan, etorri, ebatuta, argaztu, a ver, senyora. Bai. Nioz ni behin pasau baten nago bisau nitzela, eta ja nire lagun bihotzek aspeitxin pasau baten, nioz etxate pasau hain... Osa, guri askotan etortakuz, baina jenti oso majuda eta oso ondo, baina aspeitxin, ostra, muñekak izeginean, osa, jenti bezarkatzen da, nik izan, nahi ama, oso kariño zina de baina. Argazki bako izok ordu bizetan, a ver, ona argazki. Eta horrek bardin duzte, Eta zuzez launekin da, atraizionataraten dani, baina zitako nahi duzu nire argazki bakabaz, hola, no sé. Karo, argazta Ez que zinut lertu. Baina, ez que argazki bat, bueno, baina bezarkatzi atzetik. Osa, hori ja bintxantzate, bilurre, hashtag bilurre. Bueno, beste azpigai bat, oversharingaren zera hontan, dira harremanak, vale? Eta galdera da, ia oversharing egiten dugunok, ia red flag bat izan gaitezken. Red flag gazuentzako, osa, oversharing eitxogunok. Ez que zema berba erabiltzen dozu ez. Cringe, oversharing, red flag. Bueno, enaixa klarat. A ver, rota la Eguneratun biza, Nacho? Ia bandera gorri bat. Iztegi baten berdu zuen. Bai, a ver. Bai, Iker, bandera gorri xera. Inglés pizkat badaki. Nik uste baiet, osea, a ver. Eskerrik asko. Nere, sastuek ez. Vale. Pertsonalki ez, ez dakit, igual bai, hori ja... Ez. Galdetu alko nuke, baina. Guk adibidez, gure lagunetaz hitz egiten dugu, askotan izenekin edo pitidoekin edo gabe, osapur bat ere lagun artean hitz egin da, baina adibidez, pues, nik bai hitz egin izan dut, bueno, a ver, nire exaz ez dara, baina... Ni bai. Bai, zuk bai, literal. Baina, jo que se, pues, baten bat ezagutzen badut, edo aurreko parrandan ezakizer, pues, ikusten badut hor edukia kontatzeko moduan, entzulei uste dudala, divertigarria egingo zaiela, ze ere entzulentzako bizi gara, bai? Ba, kontatzen dut, sin más, baina, karo, ere ulertzen dut pertsona horrek entzuten badu, obviamente ez dut bere izena esango, baina, ostras, ba, igual... Aitzin ikustot, bai, gain partekatzu gu da hori bai pentziot, baina ikustot prudentipeo bagarela, ez dugu kontatzen noiz, nola, nore, baina... Ni kontaitxoa zendatuk, pentsetot oso jente gitxi jakileikela edo markinen identifikaulikela zein buruz nabian, baina bestelan, ez... Orduan, bueno, horrek lasaitzen hau. Bai, baina ez dakit, zuen kuadriako bat, ez, jueran zabete da zuen kuadriako bat ez dakit, nahi gabe kakaiten du gainean. Pero hori neuke kontauko. Nahi gabe. Bueno, Malen, segun, gaiak urteten badago igual benetan zabiz baten, nire lagun baten. Ez, baina ingo gunke holan eta pitio izena, hombre. Lagunarena, bakapop. Baina joan daitezkela beldurrakin pixat, igual zue jakite baldin badazue. Osa, hori ulergarria da, bat eman deukitza beldur hori de, igual hauek ez jakitea, porque igual kontako dute hortikan. Ez que niri behin pertsona batek aurreko urtin, Malen, txarto, gure hartin txarto amaitzen mugu dozo zer konta ingo zeunke. Eta zenotzen, ez? Klaro ez ez? Ja ez haitxu ezagutzen, jakitzeko hori kontatuko dozu edo ez? Ja, ba, ez dakit, igual... Ez que nik inoiz ez kontatzen nire burukuena, nik normalian neure burua kontatu orduan ezin jote opina hor. Osa, nik neure burua, da asko jotan neure gizonena, baina... Claro, baina, Nacho, imaginau separau itxesariela. Bai. Ez da pasauko. Baina, imaginau, kontau ingo zeunke? Pasaten bada, zaureko... Kurrotxu, ardureko zen kurrotxui? Nik da zetan konta berdot. Osea, ez que normalin estoraz kontaten gauza. Olako gauzak askotan kontatzen dira behin pasata. Lehen esan dutena, osea, zuk jadekozunean dueloa ja inda edo lagun batekin edo tal, baina ondo nau, baina pasau eta noindala urte bat, tal. Adibidez, ez dakit akordatzen zaren, baina, bueno, nik lehen neukan kuadriarekin, gaizki pasa nuen, ez dakit zer, behin dueloa egin nuela, akordatzen naiz, karo, podcastea 3 urte, ontaz hitz egin gabe zikera, edo aipatu gabe, eta ja, errepente, dolua eginda, hortxe, hasi nintzen kontatzen, edo horri referentzia egiten. Karo, nik imaginatzen ditut, nire lehengo kuadriakoak hauen zuten, respetuz eta ez zute inoren inguruko ezer txarra esan, baina, karo, azkenean ere, harreman bat da hori, eta 3. pertsona gaude. Imaginatzen ditut entzuten, zaten, ez da, tia. Baina, ez que nik benetan pentseot, ez da bela entzuten. Osa, nik benetan hori pentseot, horregaitxik kontetot. Ez dut kontetan direkta modun. Baina hori da neuri paseaten modun hasi, de repente pilo bat jentek irakurtze ustan. Da nik kontan eban nire eskontzia zelan izan zan depea, pa. Da nik, ostras, osea, orduan izan itzan konstiente eta borran eban, osea, norarte aldogun konta edo ez, ez? Da nik hortik aurrera, ez dote apenas konta. Nik gogoratzen dut, influencer bate konta banean, separa indala. Tengo que hacer este vídeo porque me lo estáis pidiendo, porque todos estáis preguntando, da nik. Todos estáis preguntando, mitik. Ni, ez da egizia, baina nik, osea, obligateuan
Lovely Pepa izan zen, obligata tipia kontaten zer pasaz jakon beren exaz, Claro. ze jentia, danik, baina ze necesidade. Es que gero esposunei reklama gutxi dabe. da hortxe esan eban, que fuerte, zetan konta berba, esposunei konta, ez konta. Ja. Es que hori Bai, bai. necesidadea de, estoy obligada a contar, Dani, ¿cómo que estás obligada? No estás obligada a contar. Hortxe, ondo gauz burutik. Bai, eta ganea jentiak eskatu itxen dutuz esplikazioa. No, porque como has contado tú, me tienes que... Voy a contar lo que a mí me da la gana. Ja. Hori gauke moten abena, ez? Da hori behirat iruditzen oso peligrosua, Honekin lotuta eta azkenengo galdera izan behar dena oso laburrean, ze harremana dauka honekin, uste duzue harreman batzuk sortu egiten direla edukiagatik bakarrik? Bai? Pila bat, no? Konta. Baina, osea, edukia influencerrak izateko bixe. Euskal Herrian o... Bueno, oro har. Esto zu esan, esto zula nahi separa... Bueno, Euskal a ver. Herrian badanak sartzen dira sakuan. Bai. Eukitzen bazuek kason bat Bai. euskal eduki sortzaitan aldo zuek. Hobeto. Eta bebai, Da, hotxe da momentua. bebai esatea batera dauzela gezurra izenda bakarrik edukia sortzeko. Ze? Euskal Herri zen hori? Euskal eduki sortzaileak beste modukoa dira zela. Hane, esan eta piti Baina hon esan Bueno, izena. hemen ez da entzungo piti, Claro. baina gero piti dipiniko gu. Horretziko, Geu enteraukoa. Nortzuk. Ez du esango. Eta honek aktorien da moduan eitzen da bena por marketinga itxekan. Kontrato. Baina hane, zautzo guz. Hombre, Bai. igual nik ez. Bai. Ez arete zu Ojito. izango. Iker, zu bakizu ezer horri buruz? Nik ez, nire ez zaten ezerta. Ez? Keba. Ah. Bueno, orain esango diguzu. Bale, baina zeba esazu, bai, jentik itxen da bela edukizio Hori da, baina, hori da batez ere pixkat oinarria ez, Espainia mailan gutxienez, edukisortzailea jutatzen dira eta dira superlagunak egiteko bideoak hasi. Eta batera joaten dira bizitzera. Eta etxe Eta batean. gero udan hartzen dute etxe bat, denok batera, eta aste oso bat edukia sortze. Beraien bizitza guztia dala edukia azkenean. Baina- Orduan, beraien lagunak dira edukia eta juntatzen dira bakarrikan beste eduki sortzaileekin. Eta euren artin komentean di. Baina hori ez da ongo gauzia, nahi dut Endogamia izan hori moduko da, bat, izan errebista eta osenetik, osea, pelikulak existitzen da benetik eta dana. Claro. Osea, Penelope Cruz, Tom Cruise juntasan moduan, itxeko, nahi dut adibidea jartzear, hori bete egin da. Orduan, gaur egun be, Berdina. evidentemente, inaitzen da. Bale, ja sarratzeko, Amaitu behar dugu, ze beste bai, saio amaitzeko, badago orain. azkenengo galderingo zuet, zer ezeunkie partekatuko, pentseo zue, osea, ze izango litzake limitian. Uf, Sare sozialetan. limitea. Bueno, osea, esan nahi dut lehenengo limiti, ez topiena, lehenengo. Nik uste, nire datuak, nire lagunen datuak, izenak, nun bizi naizen, ni oso behitikan azten naiz, nik ez denai partekatu praktikamente zerrez nire izen inguruan, nik limitea oso guakat. Zakit, nire kasuan, hauek igual pixa gehiago, zakit. Nik uste dut, hirugarren pertsona bat sartzen danean jokoan hori hori gurasoak eta ez da biera nahi, edo hori umeak bebai. Bai, bai. Egunen baten ama banaz, superargi, ez. Bai, ez zein, benetan. Oso ondo. Malen? A ber, nik eneuke partekatuko, bueno, alegintzena ez partekatzen nire bizitzei buruz asko. Eskerrak. Bueno, kari, Broma da. esango neuke, ez dotela partekatzen, komeni etxaten ezer. Claro. Bai, total. Kontaten dugu nahi duguna, bai, hori da. Ados. Anatxuzuk, manetxa parte? Bueno, nik uste dut limitia dola, neure txikia, neure nebak, ez dakit, nik kontaten dolaz, eske gaina honestot konta behitzen, osea, niretzat esan... Bueno, bebai izango zuet, eneukela partekatuko bez nire momento txarren bat edo pasabaten zoze txarra, ze askotan hori oso modan ipini da bebai, naturaltasuna, inok ez dau kontan, orduan konta bengot. Bueno, horrek emoten amor bat, eske gauza txarrak ez duz kontaten, eske Ja, nahi hombre, kustau ba, eske ez kauz, du ba, nahi, claro. etzetan hasiko naz kontaten nire penak, eske ez da Hori, inungo zentzu. zadibez, estori bandegar ez dakit zer kontean, eneuke inoz. Hombre, nik kontaten dut zeo zer danian oso fuertia, edo zeo zer nahi dutenian Salatu, ez? salatu, Bai. ez? Ba, gordofobien inguruan. Ba, nik eukitzen bote ipintzen nabe momentuan iruzkintxar bat, edo olako bat, ba, ni salatu itzen dut, eta horrezaten dut, neure iritzia, eta kontaten dut dana, evidentemente salatzeko dalako, baina bestelan ez. Bai, baina bueno, iritzia da. Hori ez, da, azkenean. baina iritzia hori olako gauzetan, ez. Zerbait gehiago gehitu nahi duzue, bukatzeko? Beti erantzuna izaten da, Ez. Bueno, isiltasuna.
Ez, eskerrik asko Orduan, gomiatzen. Bai, hori. Bai, gustora. Oso gustora Gustora, egon gustora. gai. Gauza asko geratu dira zela. Bai. Ja, Baitzeko. Gai hau da Baina- pixkat, bai, gure urte ontako supergaix izen da, monotem izen da ditzen. bai. Mhm. Nik uste dut laburpena dela isiltzen ikasi behar dugula, batez ere nik Zuk entzunen batez be. arabera. Nik hartuko neuke gaurku relajau neikela eta pixka gehitxua kontau neikela. Bai, eta beldurrik ez eukitzeko bestiak, osea, bestiak zesango da benen horri, mesedez, beldurrak entzeko gaztiok, Zegoz beti, hau etxen bot hori pentsako, egin nahi duzuna, tio. Osea, Bai. Ja. nik horreri izaten dut, eta iruzkin txarrari ez emoteko garrantzirik. Bai, nik aldetuko diet entzule ikusle, bai. Uste duzu, benetan isildu behar naiz? Osea, tipo, Ez. moztu behar dut apur bat. Ez. kontatzen da, ez. Hombre, Claro, itzi zuei bai, gustatzen eske- zaizue. Kontatu gehiago. Claro, zizamitzukari. Eta Bueno, itzengo dut haiek. Eta askotan kontean behar dabe bai, ikusteko, jentiak sentitzeko identifikatuta. Desan, ostia, ez nazi bakarrik, eurak beba dira, ez? Ja, bueno, a ber, esan nahi dut. Garrantzitsua dala hori be bai. Eta itzi be bai. Naturaltasunez. Ja entzulik eukitxe nivel hontan, bajatzen bugu, igual ja entzunaldi segalduko guz. Igual galdu. Claro, hori da gauzi. Igual ja mantentzeko berxerin mantendu bida. Ah, kago la leche. Bueno, Bueno, eskerrik eskerrak asko, ematen hasikoa. zuei Bai. batez Zeueri, ere, zeueri. Ane, Eskerrik asko. eta Natxu, eta nola ez, Eskerrik asko, zuei ere bai, eskerrik asko. eskerrik asko etortearen. Eta eskerrak amongotzoz bebai, ETV, beste behin, Wow, Maite Goñi, Aino Etxebeste, Gazteako, Mikel Unamuno, Podcast geltokiari podcast ere bai. geltokia, gure produktori eskerrik asko. Eta tabakalerari ere bai. Hori da, Hola, hori da. Ore. Eta eskerrik asko etortearen. Hau paneska!